Nire tesian aztertu dudan beste aldagai bat izan da, ea egilearen sexuak eragina duen emakume eta gizonen eredu eta ezaugarri horietan. Datuekin eta ez aspertzeko, igual ja, pizkaren ekatuta, bi datu bakarrik aipatuko dizkizuet, protagonista nagusiarena eta aktibotasuna eta pasibotasuna. Ikusten duzu hor, 80ko hamarkadan emakume idazleek berdin banatu zutela protagonista nagusiaren sexua, baina gaur egun autua argia da emakumeek egin dutela bere liburuetako protagonista emakumea izateko. Begibistakoa da. Eta gizonen kasuan, ere ikusten da, joera bat dagoela ere beraien liburuetan protagonismoa emakumei emateko, hori ere, esan daiteke kontzientziazioaren eraginez, baina hala ere emakume idazle eta gizon idazleen datuak desberdinak dira. Bai 80ko hamarkadan, baita gaur egun ere. Argi dagoena da, emakumea ikustarazteko kontzientzia agerikoa dela euskal letretan.